Aizu, belarri prest izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Hasteko eta behin, ariketak iraungo dituen 15 egunetan, zuri euskaraz egitea proposatuko diezu ingurukoei. Eta zuk ere, nahi eta alduzunean, ulertzen dutenekin euskaraz egingo duzu. Ados. Eta zer egingo dut ulertzeko zailtasunak baditut? Horrelakoetan, eskatu solaskidei polikisiago hitz egiteko, edo berriz esateko. Kontua ez da horren beste den-dena ulertzen duzun eta hitz egiterakoan duzun edo ez duzun erraztasuna. Kontua da, dakizun hori erabiltzea. Primeran, halaxe egingo dut. Belarri prest txapa jantziko dut eta horrela, niri euskaraz egitea nahi dudala azalduko diet guztiei. Bai hoize, jokaera horrek gainera, euskararen ateak irekiko dizkizue zuri eta zure ingurukoei. Eta ikusiko duzu, ohartu orduko, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiliko duzue. Horixe baita helburua. Guztion artean euskararen erabilera handitzea. Ederki, badakizue beraz, baztertu aurre iritziak eta niri egidazue beti euskaraz. Nik berriz, egoeraren arabera erabakiko dut, eta seguru gehiago egingo dudala. Euskararik onena erabiltzen dena baita. Bueno, eta kamaran bestalde, hementxen daukagu Iñaki Sagardoi Leuza, eta bizkoat Euskaraldiaz solasteko. Kontatu diguzu, ja urduri zaudete edo ez? Bai, bueno, egunon. Bai, ja gerturatzen hasia da, eta ja nervioak eta bihotzak bero, bai. Bueno, 19an ematen diozue nolabaitere hasiera ofiziala? Bai, hori da, bihar 19a ostegunean, Antxoingo galantzekian egin dugu olako hasiera ekitaldia, ospatzekoa, pixkat urte zailontan lanean ibili garenon badugulako zer ospatzekoa, eta 20an abiatuko gara ariketarekin, ez? Euskal Herri guztian, aldi berean, eta egia esan irrikitan ja hasteko. Bueno, kontatu duzu pixkoa, eta aurtengo urtea nola antolatu duzuen? Bai, bueno, hor hasieran bazegoen kronograma bat, pentsatua, diseinatua, pandemiak jodu eta, bueno, hor ibili gara modu batean edo bestean moldatzen, proposatzen zena. Eta, bueno, lehenengo hasieran egin genuena urte lehenengo hilabetetan izan zen entitatekin lan egitea, edizio hontan berrikuntza nagusietako bat izan da entitaten parte hartzearen alegia, eta hortarako, Nafarro guztiko entitateak, elkarteak, kirol taldeak, enpresak, gonbidatu ditugu, ariguneak identifikatzera, ez? Hori izan da pixkat irailera arte, eta irailetik eta ona, norbanakoen txanda heldu da, eta hau bizita belarri prest gisa izena eman dugu norbanako, ez? Oraindik ere irekita dago izen emateko aukera, beraz, gonbidapena luzatzen dugu, irekita dagoelako, online bidez egiten da, eta erraz aski, Euskaraldiko webunean. Eta, egun hauetan ari gara, izan ematea jasotzen, eta baita ere, herri, auzo eta eskualde guztietan, hau bizita belarri prest txapak banatzen, denok elkarrekin, ostiralean ariketa ederra abiatzeko. Beraz, aipatu duzu, orain arte iraila bitarte, aritu zaretela, hainbat elkarte, erakunde, enpresa eta horrelakoekin. Zer nolako erantzuna jaso izan da? Bueno, urte berezia izan da, entitate hauentzat, egia da, bazela erronka polita lehenengo edizioa zelako entitatei olako gonbidapena edo entitateak inplikatu nahi genituena, eta urte berezia gainera, ez? Beraz, iruditzen zaigu kualitatiboki oso ongi atera dela entitateen plazamendu hori. Nafarroan 685 entitate inguruk emana dute izena, ariketa kolektiboki egiteko, eta oztopoak oztopo oso interesgarria izan da, entitate hauekin elkartu, eta pixkat haien berri eukitzea, eta zein den euskararen bizitza entitate barruan, ze urrats emateko prest dauden, eta egia esan, lehenengo urtea edo lehenengo edizioa
izateko entitatekin oso ongi atera da. Zer, eta orain erten zenuen, ja, personak, norberaren txanda heldu dela, ago bizi belarri prest, zer da gehiago? Ago bizi edo belarri prest? Bueno, guk beti esaten dugu, bi rola komplementario direla, ez? Eta ez dagoela mailakatzerik, eta bueno, biak maila berean daudela, eta askotan ulertzen delako gaitasunari lotutako rolak direla, eta ez dala, ez da, bakoitzak ekintzari edo zer egiteko prest dagoen lotuta dagoela. Baina, bueno, egia da, 2018an, Euskaraldiaren lehenengo edizioan, ahubizia gehiago izan zirela, eta oraingoz ikusten ari gara, inerzia hori ere bigarren edizioan hala izanen dela, ez? Ahubizia gehiago izanen garela, baina, bueno. Dena den, orain arte indakoaz, pentsatzen du valorazio positiboa eta aurrera begira, aurrera pausu nabarmena, adibidez aintzineko ediziotik untara, sumatu duzu oraingoz? Bai, orain arte izen emate datuak oraindik ez ditugu, oraindik egun batzuk falta direlako, hilaren 24an itxiko delako izen ematea, behin ariketa hasita, oraindik egun batzuk izanen direlako izen emateko aukera. Beraz, bueno, datu horrekin oraindik ezin gara fidatu, baina baduguna da adibidez herrien datua, zenbat herrik parte hartuko duten. Eta aurten 123 herri izanen dira Nafarroan, hori, 10 herri gehiago izanen dira 2018tik honat. Eta egia esan guk bagenuen, hola pixka zintzoki esan da, guk bagenuen beldur moduko bat, urte hontan, aipatu duguna, oztopo handana egon direlako, baina egia esan, bai herrietatik eta auzoetatik eta herri batzorde horietatik datozen mezuak erabat postekoak dira, motivaziorako gure iturri nagusia izan dira, egia esan, egun hauetan jasotzen ari garen deiak, mezuak, argazkiak, herrietan zer asmatzen ari diren aitzinera egiteko eta izen emateak eta herritarrak animatzeko, eta bueno, alde hortatik iruditzen zaigu, meritu izugarria dutela. Guk askotan esaten dugu Euskaraldiaren bihotza, batzorde horiek direla, bai herrietan eta auzoetan lan egiten duten voluntarioek osatutako batzorde horiek, eta hori izan dira aurten ere guretzako motivaziorako iturri, eta hortaz uste dugu ariketa oztopoak oztopo izugarria izanen dela aurten ere. Eta jakin badakizue, zenbait tokietan, zer ekitaldi, ze gauz antolatzen ari diren, beste, jakin badakigu hor 9 gaztealdia izenean barnean antolatu dutela olako ariketa batzuk, Euskal Herriko hainbat tokietako gaztea dira, 9 hain zuzen ere, eta horietai bezalakoa, pentsatzen dut, hauniz izango dituzuela, ez da? Bai, herrietan antolatuko dituzte ere 15 egun horietan, ekintza kulturalak, edo antolatu dituzte ere mintzodromoak, beste toki batzutan. Bai, azkenean, Euskaraldiaren bueltan eta Euskaraldiaren ekosistema hortan sortzen dira olakoak, eta guretzako biziki interesgarria da hortarako bide ematea, hortarako aitzaki izatea, eta bai, Nafarroan ere egonen dira hurrengo 15 egunetan, behin ostiraletik aitzina 15 egunetan egonen dira hitzaldiak, streaming bidezko kultur ekitaldiak, eta nik uste denon artean bai herri mailan eta baita ere maila nazionaletik proposatuko diren agenda polita dituela. Beraz, orain nola baiterkeo uholde bat nahi duzue izatea, gero baretzea edo uholde horre jarraitu dezala, zein da pixkoa eta asmoa? Bueno, guretzako helburua beti izaten da, tsunami hori gero denboran zehar luzatzea, eta behintzat balio badu urte zailontan, hori, motivaziorako eta olatutxo bat sortzeko, ez bakarrik hizkuntza praktiketan, eta baita ere jendearen animoan, eta batzutan aipatu izan da azkeneko hilabetetan, igual beldurra badagoela olako egoeratan Euskara pixkat agendatik erortzeko, ez? Eta,
guretzat helburu xume, baina aldi berean handia bada ere, euskara hori presente egotea eta bueno, olatu denon artean eginen dugun olatu hau balio badu hurrengo hilabetetarako ere indarrak hartu eta aitzinera urratsak emateko, gu pozik. Bueno, eta jendeari dagokionez, erraten zenuen oraia norberaren momentu heldu dela, ze sumatzen ari zarete? Jende gaztea, jende heldua, denetatik? Bai, lehen aipatu dizut, orain arte ez dugu hola datu handirik, orain arte ezin izan dugu olako ikerketatxorik egin edo, baina bai, denetarik izaten da, egia esan, egun hauetan bagabiltza hemen Iruñean, San Anton kalean badugu bulegoa, egun hauetarako, txapak banatzeko eta izen ematea jasotzeko, eta hortara bertaratzen direnak, adin, genero eta jatorri oso anitzeko jendea izaten da. Egia esan, zentzu hortan transversal samarra da. Egia da badaudela profil parte hartzaileen gehiengoa 2018an emakume izan zen eta badirudi aurten ere hala izanen dela. Eta, bueno, gero normala den heinean, egoera soziolinguistikoak ere baldintzatzen du adin tarteetan, segurazki toki batzutan gazteago izanen da, beste toki batzutan baino, baina, bueno, denetarik, hor badugu zer aukeratzerik, bai, parte hartzaileen artean. Egun eta piko, zizut ongi hartu, zenbat herri aipatu duzu, parte hartzen dutela baitere edo izena eman dutela eta hor ekitaldiak eta... Egun da, gu kontrolatu ditugunak, izen emandakoak 123 herritan eginen da. Egia da, askotan batzordeak eta antolakuntzan dabiltzan batzordeak eskualde mailakoak izanen direla, eta beraz, bueno, gutxi gora bera 70 bat batzorde ditugu Nafarroan, lanean, baina bai, 123 herritan edo gertatuko da, edo izanen da Euskaraldia. Bueno, eta batzorde horiek egin beharreko lanak zein izanen da? Dinamizatzea edo... Bai, hori da. Azkenean, egitasmoa pixkat herrietan eta auzoetan lurreratzea, ez? Askotan, olako dinamikak, guk hola koordinazio mailan gabiltzanok eta, bueno, planteatzen ditugu Euskararen lurralde guztietarako, Euskal Herri guztirako, eta, bueno, askotan gertatzen da, hori gero ekarri behar dela herrien errealidadera, edo, bai, auzoen errealidadera, eta hortarako, gure konplize nagusiak dira batzorde horiek, ez? Eta azkenean ezagutzen dutenak herriko errealidadea, nola egin daiteken herrian jendearen gana heltzeko, non estrategikoki non banatuko ditugun txapak eta eta hortarako erabat zentrala da batzorde hauen lana bai. Pentsatzen dut baita ere desberdina izanen dela tokian tokiko, ez da berdin adibidez Bortziritan edo Tuterako errealitateak eta horrela. Orduan, beraz, gerta hori nola dago pixko bat, kontu hori? Bai, zuk aipatu duzun gizan, errealidade soziolinguistikoa bera, baina baita ere politikoa eta soziala ez da bera Nafarroako bazter guztietan, baina guk egia esan hortan demokratiko samarra gara eta denei kontu berak proposatzen dizkiegu, kontziente gara toki batzutan, baliabide aldetik edo jende aldetik edo baita ere errealidade horretik, errazago baino, aldeko haizea izanen dutela eta beste toki batzutan, imaginatibo izatea tokatzen da, ez? Ez bakarrik herri beran, Iruña herrian ere izan ditugu olakoak, ez? Baina, kontua kontu, aurrera egiteko indarra bada txoko guztietan, ez? Eta zentzu hortan, ariketak forma bat izanen du errealitate soziolinguistiko batzutan eta beste batzuetan, ez? Baita ere parte hartzaile kopuruari dagokionez eta hori bistan da. Baina hori iruditzen zaigu, 15 egunetan eta nola Euskal Herri guztian elkarrekin egiten dugun eta badagoela ere babes hori, ez? Kolektiboarena, komunidadearena gauden tokian gaudela ere. Agian, gerta eke baita ere, erronka eta gogo gehiagokin hartzea, kasuketan herri beran diot, erabat eskualde euskaldunetan, agian, normaltasun gehiago hitz egiten dago ez da helakotz, agian, momentu batean, inbeste garantzia ematen.
Bai, gerta daiteke, bai, noizbait gertatu da, ez? Hora saltzen dena, jo, baina zertarako behar du, ez? Euskarari hemen euskaraz egiten baitugu, ez? Ba, bueno, gure proposamena zentzu hortan da pixkat, ba hori, ez? Lehen aipatu dana, komunidadearen eta ba, pixkat euskal komunidadearen ikuspegi zabal hori hartzea eta zein garrantzitsuak diren kasu honetan arnasguneak, baina baita ere beste errealitate horietan, Iruñerrian edo Iruñerritik hegoaldera dauden hortan, ba baita ere euskaldun artean, ba hori ez, hizkuntza ohitura horiek astindu eta pixkat plazara eramatea. Bueno, pentsatzen dut guzti honetan Nafarroari dagokionez Iruña estrategikoa izango dela, ez da? Batez ere Iruñerria gehiago errango nuke, ba, biztanleko kopuruarengatik eta guzti honengatik. Nola dijoa Euskaraldia Iruñerrian? Bai, beti izaten da helburutan eta beti aipatzen dugu, ez? Iruñerria klabea dela, zentzu hortan biztanle kopuru aldetik, baina baita ere hor badagolako belaunaldi klabe bat ere bai, ez? Dereduan zitako gazteak adibidez, edo bai, unibertsitatean eskolak euskaraz jasotzen dituzten horiek, eta baina baita ere, ba, bueno, herrietan bizi diren euskaltzale eta euskaldun guzti horiek, ez? Bueno, Iruñerrian, egia esan 2018an datu ederra parte hartzeleko puru ederra izan zen, eta uste dugu bigarren edizio honetan ere, 2020an ere, ba, bueno, hor nonbaiten ibiliko garela, eta egia esan Iruñerrian ia herriz herri batzordeak eratu dira, hau da, ez dakit zenbat izanen diren, baina Iruñeko auzoenak ere kontuan edukita 15 gora eta bueno, eta haien lana izugarria izan da, eta Iruñerrian ere eta Iruñeko kaletan ere ba nik uste somatuko dela eta txapa kopuru majo ikusiko dugula eta izanen dugula aukera egoera arraro hontan egia delako egunerokoa, bueno, ba baldintzatu samar dugula azken aldian, baina bueno, ba, aldenetan behintzat nik uste ikusiko dela, bai erosketan edo kaletik edo ba, ikusiko ditugula Obizi eta Belarriprest kopuru interesgarria eta bueno, aukera ederra izanen dela, ba, hemen Iruñerrian mugitzen garen ontzat, ba, pixkat gure errealitate soziolinguistikoaz jabetzeko eta ikusteko ba, igual ez garela horren gutxi eta aurrera egiteko badagoela aski. Aurten dena den Iñaki, Belarriprestekoak oso Belarripreste eduki beharko dute, zengatik ba hori muturrekoekin solastuz entzutea ez da erresi izanen. Bai, ustut, hori, esfortzu berezia egin behar dugula horten ez, ahoskatzerakoan eta motel hitz egin eta fuerte, eta bai, egia esan musukoena ere izanen da interesgarria ikustea, ez, praktikan horrek zer ondorio dakartzen, eta baina, bueno, badio dana, bai, egia esan, ibili gara urte guztian zehar, pixkat, oztopo, eta, bueno, jakin dugu edo ikasi dugu horiek nola gainditu modu baten edo bestean, eta nik uste gunetan ere, bai Obizi eta bai Belarriprestok, ba lortuko dugula, ez? Azkenean komunikazioa oztopo guztietik horrela egiten du eta komunikazioak eta zentzu hortan ikusten honetan ere egiten duela. Beraz, 19an ja hasiera eta bukaera, nola pentsatzen duzue izanen dela edo no, zer iragarrita duzue ofizialki behintzat? Bai, bueno, abenduaren 4an eta hor euskararen egunaren bueltan eta ekitaldiren bat eta egonen da, hola, maila nazionalekoa, egonen dira ere egonen da mezu bateratu bat, Euskal Herrian zabalduko dena eta bar, baina egia esan justo itxierarekin pixkat egoeraren araberako zerbait hor baditugu hainbat ideia eta hainbat eszenatoki buruan, baina badakizu azken aldian aste batetik bestera gauzak aldatzen direla, beraz, oraindik ere 3 astera ez gara gai hori zerbait proposatzeko, baditugu hainbat aukera desberdin eta tokatzen denean emanen dugu pixkat horren berri. Bai, mezu berexiak edo iragarki berexiak kaleratuko dituzue
honetan, ez? Kopurua jakina da, edo hori ere, molda daiteke edo aldatu daiteke. Bai, hori urrengo egunetan egonen dira olako prentsarako, eta, pizkat plazaratzeko zeintzuk diren datuak, eta zein izanen den parte hartze datua, baina dio dana, oraindik ere irekita dago izen ematea, eta egia da badugula Euskal Herrian, Euskal Herrian, Nafarroan bai, eta pentsatut ere orokorrago izanen dela, gauzak azken momenturako uzteko ohitura, eta azken egunetan jasotzen ari azkeneko astetan jasotzen ari ez ginen, ez, izen emateak, beraz, azken egunetan eginen duela gora, eta, bai, hori amaitzean zabalduko duguz, zenbatek parte hartuko dugun aurtengo ariketan. Eta sare sozialetan ere, nolabait ere aitaldi berexia egingo duzue, izango du aurtengo Euskaraldiak? Bai, hala da. Aurtengo edizioetako helburuetako bat, eta hori pixka 2018koarekin alderatuta izanen da, mundu digitalean eta sare sozialen munduan ere, astinaldi importante bat ematen saiatuko garela. Hortarako webgunean eta sare sozial desberdinetan jarriko dira euskarriak, jendeak erabiltzeko, egonen dira proposamenak ere, mundu digitalean nola txertatu hizkuntza praktiken hausnarketa hori edo, ez? Eta bai, eta dudari gabe mundu digitalean ere oihartzun handia edukiko du 15 eguneko ariketak. Ederki, Iñaki, mil esker gurekin izateagatik, azaltzeagatik gutxienez ja, hortzen, lehen pausoak emateko zaudetela, 19 horreri begira, dena ongi atera daila, eta honen gara, izango du, Euskaraldi duen bitarte. Esker mila zuei. Aizu, hau bizi izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Hau bizi izango bazara, euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo duzu. Hori izango da zure zeregina, ariketak iraungo dituen 15 egunetan. Eta ulertzen ote duen ez dakidanean, nola moldatuko naiz? Solaskideak euskaraz ulertzen ote duen ez dakizunean, zuk zeuk egin lehen hitzak euskaraz. Hartara, euskaraz ulertzen badu, euskaraz jarraituko duzu. Gakua, ahal den guztietan euskaraz egitea da. Halaxe egingo dut. Txapa soinean eramango dut, eta euskara Espainetan. Besteak erdaraz egiten duenean ere, ulertzen badu, nik euskaraz egingo diot. Hori da jokaera. Eta esaiezu ingurukoei zer egingo duzun ariketak iraun bitartean. Adostu beraiekin batera ohitura aldaketa hoiek. Oso ondo. Seguru nago, uste dudana baino gehiagorekin eta gehiagotan egin aldu dala euskaraz. Bai, eta horrela, euskararen erabilera handituko dugu denon artean.